Kaixo, jokalariok, zer modu zarete? Gana ondo, primeran, hemetxe gaude, beste zombien bideo batetan eta kasuetan Shangri-Lako mapan gaude. Eta mapa honen berezitasuna da, lehenengo erronda, ez da egiten, 15. erronda arte, normalki beste mapetan nahiko erraxago egiten dena, hemen zailago da. Zetan esaten ere dintzena, erraxago, hemen zailagoa da, kale estuak dituelako, eta hainbat beste motibo batikar. Eta gaurko eguneko lehen partida da hau, zuzenean jokatzea erabaki dut, egiten ditudan akatsuziak bertan agertuko dira, eta honekin batera esatea izango duzue, edo esango didazue, hola, este jontatu behar! Edo kizton txarraiz, nik ebaseki, lasai. Baina, bueno, etxe problemek. No problem, brother! Atxikit ez da, zetako anituan tiro aguetatzen da. Maria, erosingo ju. Eta, bernuntziok, hau, ondotorrikoek. Total puntuak ez dizkiu, berko. Gaurko eguna, usteet, azaroak 21 dela, a ber, notxe seguro, bai, azaroak 21, argi gari, ondo, ire, tope. Urriak 21, beraz, gero ez da gutxiago, falta zaigu Black Ops 2-ako, eta uste dut aurreko bideoan esan nuela, jokoa erreserbatua daukala, dagoeneko, asparetik. Noiz, erreserbatu nian, ustailan, olakon bat. Eta hoxe, eta bertan etorriko zizkigun zombin mapak, Black Ops 2-ko mapa izango da Shadows of Evil, trailerra YouTubeen aldose, jartzen aldose Shadows esekin of Evil, Black Ops 2, agertuko zizue. Eta bestia izango da, eso mira itzen, nondikan, where, brother? A ver, hemen dikan izat. Bai, amen. Hola, headshot. Esaten nahi nituana. Eta bestia izango da The Rise, mapa Black Ops baten remasterizatuta agertu zen mapa, originalki War at Warreko mapa bat da, lehen mapa. Suposatzen da zombien historia guztia bertan hasten dela, edo mapa hori oso historian zerko oso baliotsua da. Eta atzako dute beraren remasterizazioa, izenako duela The Giant. Bueno, oaingoz, hosti, joentziak itximinuak, egia, azten, txon. Hemen power up bat, edo bonifikazio bat, momentuko hobekuntza horietako bat tokatzen denean tximinoak beren bila joten dira, eta munizio ateratzeko aukera dago, momentu batean muniziotik pasatzen baldin bai da, eta gizon, aurrago esplikatuko zuen, baina aspaldi joazu da bene txok, eta hoixe ba. What is the last zombie? Jai txot. Venga! Gogoratu beti ere gameplay gehiago ikusi nahi baldin duzu beste jokalarienak, pasazeteste gameerantxia.eusetik, baita ere daukagu lehen Euskal Minecraft zerbitzaria, debalde jolaztu dezakezuena, informazio guztia baita ere horri aldean daukazue, eta VIP modalitatea ere badaukagu, very important palomo modalitatea, garrantzitsua sentitu nahi baldin baduzu zure bizitzarekin, badaukazu apuntatzea, urtean uste du modalitate hau sarrera errola esplikatzen, porque nago batzen, momento lapsus. Men zombi asko zio. Hola! Baina, a ver. Hortik inara zereteko, bai bat. Saka eloguz. Bum! Oideketa. Fallo. Bueno, arma honek kargatzen tardatzek.
Ba. Bueno. Ote. Ba. Hilagarren rondan da sufritzen. A ver, esaten ari gintzena. Ba, a ver, horrena, azkara. Les! Ba, pani. Earki, bueno, explika bingo ya, nahiz, horren rondan, esateate. Esplikatzeatik, angertatzen eskigualako gozak. Ibati. Vale, nola zen, hori da. Minecraften bip modalitatea daukagu, informazio guztia esan dudan bezala gamerautxe.eusen daukazue, eta horren dituen abantaiak dira gure Minecraft zerbitzaria 30 jokalari arte du baimena o... a ver. Ez ikaso, pantalla gain. Baimena eta orduan, bertan joaz, norbait gehiago sartzen, imaginatu 30 jokalari daudela, 32 basartzen baldin bada, eta zu bipa baldin bazara eta barroan bip ez direna baldin badaude, horiek automatikoki atera egiten dira. Eta, uepa! Eta doaitza moduan, urtean 10 euroko saga da, presioa dauka eta baditu beste abantaila batzuk, gogoratzen ez naizena. Baina, bueno, honen arte gaurko abentura txiki hau, oso motxa izan da. Dolphin dive! Eta hurrengoan izango gara, izan puntxa, aio! Jode, laugarren rondan, zuloak unan lau. A ver, joia. Bat, eta bi, bale, oso ondo. Hala, berriro, oearki, oain, ronda uno. Venga, oso ondo, aio! Ode musika latza!